gaur maiatzak 11an ikasleoi diagnosi froga egitea behartu digute eta ikasleok azterketari planto egitea erabaki dugu eta hemen azilekuen gaude azterketari planto egiten. Ia kurtso erdia baino gehiago egin dugu planto azterketa honi behartu digute baina gezurrak esaten. Duela bi aste PISA froga egin genuen. Horrekin batera esan ziguten hau egingo genuela. Diagnosi froga, PISA modukan izango zela. Baina gero, zuen esker eta informazioa bidatuz, hori gezurra zela konturatu gara. Hori errebalida da, errebalida okultoa, privatizazio intelektuala. Irakasleek presionatu egin digute, hori egiteko, gezurrak esan digute. Euskaldun gobernuko gauza bat dela, nola kontra errebalida. Baina hau, errebalida normalizatzeko bide bat da. Eta guk ez dugu egingo PISA, zein diagnosi froga, ezta ere errebalida. Ez dugu egingo horrelako azterketa arrotzik.